Gaur egun politxe da, euskizata da, eta oin Goi Smithan eruntz, saiatuko gara Rockefellerera igotzen. Gaur jungara gozaltzera, leku batera pankek eta jatera, eta erdia esan dagoen. Orden bizar probatuko dugu beste leku bat. Eta orain, Rockefellerera. Empire State albotik eta gora igotziek kostatzen ban igual $40. Orduen Goi Rockefellerera ia sosan merkia automatzen dago. Azkenien Rockefeller Empire bezain karu da, baina purroen merki haue, baina egoko gara, segitxasmen ez da inoz goitzen egon. Eta merezi da ikusten. Hori, merezi da ikusten den, gora. Bueno, oso bista politxek, baina bagoiaz bazkaltzera zauko kriston gozide. Guazen metu hartzera gauzela oso kantzaute, guazen Times Squarera. Ikustxe ja, bateriza maitzuko da, beraz, zozera faldu, eta hogera.